Bai, gurekin baitugu Miren Etxebeste, Podemos Euskadiko bozeramailea Gipuzkoako batzar nagusietan. Etxebeste andrea, egunon? Egunon. Aipatzen zuen Asierrek flotillako kide gehienak bat izan ezik etxera itzuli direla, atzo ikusten genuen euskaldunak ere etxean direla. Nola jarraitu duzu prozesu hori guztia Euskal Herritik? Prozesu guztia, hasieratik flotillaren sorreratik jarraitu dugu prozesua, genekilako Israelek zuela onartuko eta denok ikusi behar genolako noraino iristen ziren, ez? Iristen ziren zerrendaraino, itxaropena hortzeon, naiz eta argi ikusten zen, zela gertatuko, baina baita ere zelako hor dago bat, ez? Europako estatuei begira, ez? Estatuek bestuko zituzten beren herritarrak edo ez. Eta ikusi dugu zein emaitza, Israelek nazioarteko uretan baitu dituzte, pirateria ekintza batetan, bortitza, non ontziak ere hartu dituzte, batzuk ondoratu dituzte, eta gero, nolako tratamendua eman dien Israelgo gobernuak Europako herritarrei. Europako eta mundu zabaleko herritarrei. Oso tratu txarrak, horiek ere bai entzun ditugu, iritsi direnetik, nolako tratamendua jaso duten, zer nolako, zenbat denbora eman zuten urik gabe, jan gabe, eguzkitan, nola jipoitu dituzten batzuk, besteak errestaka eraman, hain zuzen ere, eta iritsi dira, baina honek ere ondorak izan behar ditu, ez? Zenbat krimen egosten zaizkie dagoeneko Israelgo gobernuari, Netanyahu eta bere defensako ministroari eta besterako, gobernuko hainbat kideri dagoeneko aztertzen nahi dienak nazioarteko auzitegian, ez? Eta, hau beste bat izango da. Podemos dagoeneko baitari iragarri dugu nazioarteko zigor auzitegian aurkeztu gehala, fiskaltzan, basalatzeko hau, ez? Zer egin zuen Netanyahuk eta bere ministroak eta bere defensako, hainbat buruzagik, ez? Eta baita ere Espainiako auzitegi nagusian ere bai gauza bera, ze, karo, hemen badaude ontzi batzuk Espainiako banderarekin jontziren akorrea eta nazioarteko uretan Israelek baitu ditu. Horrek badazka izan barko dituzke baita ere bere ondorioak, orduan, presioa egiten jarraituko dugu, eta hori, jarraitu dugu gai guzti hau, bihotza uzkurtuta, denbora guztin, zezakigulako, eta hain dikan gehatzen da bat, gehatzen da pertsona bat, hor ez dakiguna, ze gertatuko zaion, ze Israelek dagoeneko egotzi dio, hainbat militar bat ikoska egin oden ziola, edo zakize, jipoitzen ari zaizuenean ze egiten duzu defendatzen zea. Baina, ikusiko dugu Israelek zer egingo duen, ze badiru baitare, horrelako zigor ejemplarra aplikatu nahi diola flotillako kide horri, ez dakigu ze gertatuko den, espero dugu, itzuliko dela ere bai. Ikusiko dugu, bertatik bertara jarraituko dugu. Etxeko kontuei buruz ere galdetu behar dizut, Etxebeste andrea atzo bertan, Gipuzkoako politika orokorreko eztabaidaren ondotik aurkeztutako, mozio horiek eztabaidatu eta bozkatu zenituzten. Zuen kasuan 5 aurkeztu zenituzten, 2 atera dira aurrera. 3. 3 atera dira aurrera. Parkatu, gehiago espero galtzen duten. Ez, portzentai altua da, badakigulako, politika orokorreko osoko bilkura batean jartzen diren mozioak dira, alderdi bakoitza bere ideologiaren arabera aurkezten dituen proposamenak, ez? Eta genekin proposamen batzuk, gobernuaren lerro estrategikoak edo lan egiteko modua zalantzan jartzen ditula. Adibidez, bat atera etzena alderdi popularrak nahi izan entzuzelako, ze kasunetan, da Gipuzkoako zaharren egoitzetako langileen hitzarmena berrikustea urte bete darama iraungita, negoziazioetan dabiltza, grebatan, denbora guztian, eta eskatzen duten gauza bakarra da, lan baldintza duinagoak eukitzea. Zer eskatzen genioen aldundiari, negoziatu ditzala. Negoziazioan sartu dadila, eta hitzarmen hori berritzeko konpromisoa hartu dezala. Ez duten nahi izan, nahiago dute, ez parte hartu negoziazioan, ez behintzat hain argi. Eta, horrelakoak argi dago, ez direla normalen aurreateatzen gobernuari ispilu baten aurrean jartzen zaiolako, baina beste gauza batzuk
nik uste konpromiso politiak izan direla, baita ere gobernuko kideak sartu direnak, eta bat garrantzitsua, oso garrantzitsua da, une honetan koordainketa sistema dakagu, zaintza zerbitzuetan, eta une honetan libre gehatzen den, erabiltzaileen poltsikoetan gehatzen den diru kopurua handitzeko konpromisoa hartu dugu denon artean. Orduan, berrikusiko dugu, horrek aurrekontuetan ere bai isla izan barko dulako, eta ikusiko dugu nola ze kalkulua egiten den. Eta ikusi beharko da orain, sintonia onori mantentzen ote den beste hurrengo erronkandian aurrekontuak direla. Hoi da. Negoziazioak ze puntutat naude? Momentuz zain gaude ikusteko ze aurkezten duten, hilaren bukaera, normalean tradizioare jarraituz normalean urriaren 30 aurkezten dituzte aurrekontuak, aldunditik, eta momentuz ez dugu elkarrizketarik izan, horrelak formalik aldundiarekin honen inguruan. Udararen bueltan bilera bat euki genuen, baina udararen buelta ikusteko ze eukiko genuen, ze kontu, ze gaila landuko ziren ikastur urte politiko honetan, aurrekontuak ere baina iragarri genion aldundiari, gure proposamen nagusiak politika orokorreko osoko bilkuran ikusiko zirela, ikusi dituzte, 5 dira gure proposamen nagusi horiek, oain irakurketa egin marko dute aldundikoek, gurekin nahi baldin badituzte aurrekontuak, hortikan hasi behar dira, 5 proposamen horietatik. EH Bilduren aldetik entzun dugula, prestutasuna, Maialen Iriartek esaten zuen, EH Bildurenekin akordioetara iristeko, eta ez Alderdi Popularrarekin zuen aldetik, ez da... Ez dut ez ere aipatu? Baina hori logikoa delako. Iaz ere esan genion, ez dugulako eskuinarekin eta ezkerrarekin batera ez daka zentzurik. Edo akordioa egiten duzu ezkerrerako zentzuan edo eskuinerako zentzuan. Iaz esan genuen Alderdi Popularrak doan eskaini zizkiola aurrekontuak. Dagoeneko baitare politika orokorreko osoko bilkuran iaz ere Alderdi Popularrak eskaini zuen, bere eskua luzatuta zekala aurrekontuak onartzeko, eta ez zituen baldintza zorrotzak jarri, ez da baldintza garrantzitsuak mahai gainean aurrekontuak aurreateatzeko. Estrategikoki Alderdi Popularrak erabakizun, Gipuzkoako Alderdi Popularrak, Gipuzkoako bakarrik erabakizun, aurrekontuak onartzea, Alderdi Jeltzalearen eta Alderdi Sozialistaren proiektua aurreateatzea, suposatzen dugu baitare, bere irudia komunikabidetan modu batean edo bestean agertzeko, ez? Adostasunetara iristeko prest eta sendotasuna eta egonkortasuna eskaini dezakeen alderdi bezala bere irudia plazaratzeko. Baina ez zuten berez garrantzizko, oinarrizko aldaketa sakonik egin, eta guk beti eskatzen ditugu aldaketak. Orduan, Alderdi Popularrak eskatzen ez baldin ditu aldaketak, guk eskatzen ditugu. Eta aritmetika horretan, logikoa denez, aldaketak egiteko prest baldin badago gobernua, aldaketak eskatuko dizkiogu gure aldetik, Podemosen aldetik, eta baitare Euskal Herria Bilduren aldetik. Alderdi Popularrak argi eta garbi utzi duelako ez dituela aldaketak proposatuko, aldaketak sakonak proposatuko. Beraz, zuek zaudetela prest akordio baterako esanen nura zen, EH Bildu prestutasuna agertu duela, eskua luzatu diez, zuek ere eskua luzatu dioz. Beti, eta gainera, 5 proposamen horiek jarri ditugu, mozio bidez baitare aurkeztu ditugunak, gure lehentasunezko proposamen bezala, ja kalkuluak egiten hasi daitezen gobernuan. Momentuko ikusiko dugu. Horietatik 2 baztertu dituzte, baina? Baina, hitz egin barko da. Erreforma fiskalaren kasuan lortu duzuela akordioa, beraz, sintonia ona aurrekontuen kasuan ere, egon daiteke aurkitu dezakezue? Modu berean egiten baldin badute, noski. Esan nahi dut, zerga erreformanako gurekin eseri ziren, akordio batetara iristeko gogoarekin. Eta horrek baitare, gobernuaren prestutasuna adierazi zuen, bere malgutasuna erakutsi zuelako, zerga erreformanako akordio baten bila. Aurrekontuen markoan ez dugu hori ikusi bain arte, aurreko 2 aurrekontuetan. Zerga reformaren markoan erakutsi zuten prestutasun bera erakusten baldin badute aurrekontuetan, noski iritsiko gaitezkela aurrekontu bat bezala batzuk adostera, baina prestutasun hori baita ere gobernutik erakutsi behar dute. Alderdi Popularra bertan egotea aipatu duzu dela zuen marragorria, iaz aipatu zenuten bezala. Baduzu beste marragorri argirik? Aurkeztu ditugun 5 mozioak. Horiek ez badira aurrera ateratzen, ez zarete hitzarmen horretan egongo, beraz? Ez dut uste.
Naiz eta horrek esan, Alderdi Popularra bai egon daitekela, edo... Ez dut uste, horretan egongo denik ez dare. Ez, jartzen ditugun proposamenak ere bai, Alderdi Popularrak ez ditulako babestuko ziur asko. Lako bere ideologikoa. Bost mozio horiek aipatzen zenituen, aipatu duzu alde batera utzi duten horietako bat, zeintzuk dira aurrera atera direnak? Atera dira alde batetik koordainketa sisteman egokitzapena, erabilera libreko diru kopurua handitzea, egun IPREMaren indizearen portzentai bat gehatzen da oso teknikoa, eta irutzen zaigu kopuru hori handitu behar dela, ze une honetan zahar egoitzetan eta eguneko zentroetan dauden erabiltzaileak beren errentaren arabera diferentzia handia dago, bai eramaltzen duten arropan, baita ere zenolako bizi baldintza azkaten, eta hori diferentzia horiek desagertu behar dira. Aldundiaren eskuetan hartzen dituztenean beren erabiltzaileak bizi baldintza gutxienez berdinak izan barrituzte, eta ez desberdinkaria horiek bermatu, Aldundia baitare berdintzeko, bizi baldintzak berdintzeko ziurtasuna eman behar du baitare biztanleei. Gero bestea zen baitare hitzarmena, zarren egoitzetako langileen hitzarmena, zaintzaileen hitzarmena egunatzeko lanetan eta negoziazioetan murgiltzea, konpromiso hartu dezala, horrek dudarik gabe aurrekontuetan baita ere isla izango dulako, badakigulako, hitzarmen batek beti soldatak igotzen baldin badira, horrek dudarik gabe Aldundiak egiten duen inbertsioan baita ere isla izango dutelako. Beste bat, Andoainen, askoska esaten da, Gipuzkoako rotonda badagoela ina, baina zama handiko errepideak rotonda moduko badakatela, baina Andoainen bi errepide, N bat eta 15 elkartzen dira, eta Andoainen une honetan dagoen airaren kalitateko neurgailua da Euskadi osoan neurketarik txarrenak ematen dituenak, hain zuzen ere errepide hortetik pasatzen delako, bi errepide bat egiten dutelako, eta Andoainen, kriston, osasun arazo larria dakatelako, osan dut, osakutsadura arazo handia dakate. Eta horri konponbide bat martzaio, konponbide oso bat, eta ez partxeatuta, baizik eta proiektu oso bat aurkeztu eta hori aurreratea. Gero beste bat, baita ere garrantzitsua, basozainen egoera. Basozainak, jendeak ez daki, baina suak itzaltzea, suhiltzaiez aparte, mendietan gertatzen direnean suteak, arduradunak dira suhiltzaileak. Bai prebentzioan eta baita ere suen itzalketan. Orduan, bai uste dugu, une honetan Gipuzkoan dagoen plantilla ez dela nahikoa, errealitate horri hausteko, eta baita ere formakuntza eta ekipamendu behar diren ekipamenduak eta formakuntza ez dakatenak. Aldundiak berak onartu zuen abuztuan, basozainak ez daudela prestatuta basute bati aurre egiteko. Hori konpontzea eskatzen diogu, eta azkenik mugikortasunaren alorrean enpresa publiko bat eskatzen dugu. Errepideko autobusen lineak eramango dituen enpresa publiko bat, Gipuzkoarako lurralde busen enpresa publiko bat. Uste dugulako, eta ez da uste bat bakarrik, 100 urtetan zehar mugikortasun politika bezala sustatu indelako, gizateriak horrela sustatu du, ibilgailu pribatua, ezakotxa. Eta orain ikusi dugu horrek zenolako ondoria azkan, klimaren, kliman eta planetaren beroketan. Orduan, horri buelta emateko, 180 graduko aldaketa egin behar dugu, eta hain jendea eraman behar dugu, kotxe pribatura bideratu ditugun biztanle guztiak, bideratu behar ditugu hain garraio kolektibotara. Horrek eskatzen du kriston aldaketa, kriston inbertsio handiak, eta uste dugu hain estrategikoa den gai batean, enpresa publiko bat ezinbestekoa dela. Udazken honetarako alderdiaren batzarra iragarri zuen Richard Bakerok, aipatu zuen hitzordu klabea izango dela Podemos Euskadiren etapa berri batean. Zer espero duzu bertan gertatzea, edo zer gustatuko litzaizuke? Jendea elkartu, jendeak hitz egitea, herriarekin, gizarte zibilarekin trukatu elkartrukatu ideiak, eztabaidak, eta hortikan ateatzea Euskadik etorkizunera begira zenolako konpromisoak, helburuak ezarri behar dituen jasoko duen
dokumentu bat espero dut, non argi ikusko dugun gizarte zibilarekin batera nora joan behar duen Euskadi, eta hori gure konpromisoa adirazi alderdi bezala, hori izango dela defendatuko duguna. Hori da espero duguna, horretarako sortzen delako kongresu bat normalian, irekia gainea gizarte zibila antolatuari, beraz, hori da. Beste alderdi batzuen kasuan bai ikusi ditugula azken asteetan ekitaldi erraldoiak, indar irakustaldi bezala ere ikusi direnak, zuen kasuan ere, zuen indarra erakutsen eduzu, Ez dut uste helburua hori denik, gure kasuan da gehiago, esan dudan bezala, gizarte zibilarekin batera partekatu, eztabaidatu, aztertu, zer dakagun analisi partekatu bat egin eta etorkizunera begira. Niri behintzat hori erakustea zenbat pertsona zean kapaza elkartzeko futbol ekipo bat izango bazina bezala, ez da nire estiloa, gurea ez da izan hori inoiz Euskadin, Podemos Euskadin, ez da gure garairik honenetan ere ez ditugu egin horrelakoak, normalean gu nahiago dugu lan fina egin eta dokumentuatan jaso eta bilera asko egin gizarte zibilarekin, hori ikusten dugulako gure indargunea ez, gure kapazitateak gizarte zibilarekin lekartzeko, hitz egiteko, hausnartzeko eta ondorio partekatuak ateatzeko. Eta ez diogu eskatu gizarte zibilari gure ez dakit San Mames bat betetzea gurekin batera, ez dakit zer islatzeko. Ez dut uste hori beharrezkoa denik, baina batzuk ikusten dute hori beharrezkoa dakatela erakusteko zein handiak diren, ez dakize konplexu dakaten. Horretarako eta hauteskunde posible batzuetarako prestatzeko ere bai? Takizuen kasuan ere, baina hori beti, hemen alderdien kontuan beti daude bi alde ez. Alde batetik dago alderdia mugimendu bezala, gizarte mugimendu bezala, ideologia baten inguruan pertsonak elkartzen diren proiektu batean, eta gero dago proiektu hori instituzioi begira, administrazio publikora esango genuke, instituzio publikoetara begira, zenolako ze pertsonak, ze profilak eta ze helburuak ezartzen dituen 4 urtetarako. Orduan, bi gauza daude alde batetik alderdi bezala, zer zein izango den gure bide horria 10 urtera begira, eta gero ikusi dugu hortikan, hauteskunde programa batean zer aurkezten duzun baitare gizarteari 4 urtetarako. Ez 10-15 urtetarako, baizik eta 4 urtetarako ze konpromiso hartzen dituzun zuk herritarrekin zuri bozkatzen badizute. Hori da, dikotomia hori ez, askotan ez dela ulertzen. Azken EITB Fokusen arabera eta hauteskunde orokorren mamuri kontuan izan da, argi gelditu zen Hego Euskal Herritik etzela Podemosen ordezkaritzarik egongo Espainiako Kongresuan, Sumarren kasuan ere ez. Ikusita indar hori galtzen ari zaretela EITB Fokusen arabera, ez dakit harremanik berriz ere izateko aukerarik izan ote duzuen, Letizia Jimenez entzun genuen duela hilabete batzuk esaten, etzela inorako harremanik izan Sumar eta Podemos Euskadiren artean, hori aldatuko da? Zuk zeuk aipatu duzu ez hitz egiten kongresuari begira, ez zen Madrid ezekin, estatu mailan nola jokatzen den, ezin den jokalekuak kongresua da, senatua da, eta orduan estatu mailan hitz egiten dira horrelako kontuak, bakoitzak bere jokalekuan hitz egiten du, bere jokalekuan parte hartzen duten jokalariekin, kasu horretan nik konfiantza osoa dakat nire alderdiaren estatu mailako arduradunekin eta beren erabakia edo suposatzen du baitara asanblada batetan eramango dutela bozkatzera eta horren alde edo horrekin bat egingo dut, konfiantza osoa, Jone Belarra, Irene Montero eta bertako kideengan, beraiek hartuko duten erabakia onena izango delako ziurrago. Eta gero honea etorrita, ikusiko dugu EITB Fokusak ze izaten duen udal eta foru hauteskundei begira, Nafarroako foru hauteskundei begira ere bai, hori baindikan ez dugu ikusi, baina bai aprobetxatu nahi dut, gogoratzeko, Lakuako, Gasteizko Legebiltzarrean ez dakagula ordezkaritzarik, baina bai, Hego Euskal Herrian eta atzo sanun osoko bilkuran, 5 ganbera dazkagu Legebiltzarra, baina baitare 3 foru ganbera eta baitare Nafarroako foru Legebiltzarra. Eta 5etatik 4 gaude, Podemos gaude, eta gainera erabakigarria gea, 3 eta batean Nafarroan gobernuan gaude. Beraz, Podemos hemen dago, Podemos jendearen hobe beharrez lan egiten du. Horrela erakutsi gendu baitare Gipuzkoan eta Araban zerga erreforman,
gu gaudenean gauzako bera egiten dute. Orduan, bueno, hori baita ere jendeak ulertze, espero dut ikusiko dula momentua iristen denean, hemen gure markoan Hego Euskal Herriaren markoa iristen denean, eta jendeak ulertuko dula, beharrezkoa garela baita ere, hemengo lege esparruetan. Amez horrekin utziko dugu, Miren Etxebeste Podemos Euskadiko bozeramailea Gipuzkoako Batzar Nagusietan, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei.